Eta odolosteak egiteko, saltzea egiteko zelan egiten zen duen? Ba, kipuli eta porro txikitxo. Kipuli eta porro eta... Zori aurretik prestatu aia auki berri zeten zen, ez da aurreko egunetik edo? Gozin, bai, zertuz, gero, itxizan da, gero, botateako neko ipie berena, da, itxizien tartera baten zerien. Bai. Da, gero, arek ondo itxizien nien, gero, bota zerera, ara odola bedana zertu bierzetezan. Bai. Atxarretxe botaten dagoen nien, dana zertu, zertzelane, zera gogortu txizan. Bai. Botaten dagoela bere, erain egin behar izaten dako, ez da? Zera kendu. Zera kendu, horrek ez. Bai, horrek gogor lotzen diren horrek ez era. Gogor lotzen diren. Zertu, odola preparatu euki, bota gatza. Bai. Preparatu euki, gero bota arraxe zera danak. Guk guztitxo. Arroza botaten zintzen? Guk ez gendu nintzen arroza. Zuok berduregaz bakarrik. Eta, zera. Kipuli eta porro. Da, gatza. Zera. Loren gainuak. Loren gainuak, honen. Loren gainuak. Are guztotxo bototzan beti.